Bizkaiko Foru Aldundiak oso balantze positiboa egin du Prestik 12 gazte lanbidearen azokaren inguruan. BBK Fundazioarekin batera antolatu du azoka hori lan aukera baten bila tabiltzan, edo beren prestakuntza hobetu nahi duten Bizkaiko gazteei orientazioa eskaintzeko. Guztira 10.367 gazte joan dira azoraren 5 eta 6 Bilboko Euskalduna jauregira. Egun horietan parte hartu duten enpresek 500 topaketa eta lan elkarrizketa, baino gehiago izan dituzte. Zehazki mitingunean 6 enpresa eta erakundek 250 elkarrizketa informal egin dituzte. Baina horrez gainera, Bizkaiko Foru Aldundiaren erakustokian, lanerako 216 elkarrizketa egin dira aldez aurretik irubebikoitza.prestik.net eta irubebikoitza.gaztebiz.com web horrietan izena eman duten gazteekin. Bestalde, eurez sareak 1.800 kontsulta baino gehiago jaso ditu, Europar Batasuneko zenbait herrialdeetan dauden aukerei buruz eta 71 elkarrizketa kudeatu ditu. Gazte lanbidearen azoka honen 3. edizioan 30 jarduera baino gehiago egin dira. Horien artean, elevator pitch lehiaketa nabarmendu behar da. Eduardo Elorriagaren Hermeneus proiektuak irabazi du lehiaketa hori.